Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatearentzat, Telesforo Monzon Labekin egindako hitzarmen hau oso garrantzitsua da. Azkenean, ematen dozkulako aukera herrigintzaren markoan esperimentazioko proiektuak aztertzeko, lantzeko eta aurrerapausoak emoteko urratsak eta gakoak identifikatzeko. Zentzu horretan, garrantzitsuak diren saretze lanetarako ere aukera emango dozku horrelako hitzarmen batek, eta gainera, kasu honetan, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko balioekin bat datorren ekintza bat ere badalako. Telesforo Monzon Euskal Herrigintza laborategiarentzat, non gu batez bat gogoeta eta esperimentazioa egiten dugun herrigintzaren erronken aurrean, oso garrantzitsua da unibertsitateekin lankidetza egitea, eta are gehiago Mondragon Unibertsitate bezalako unibertsitate batekin, non herrigintza ere ardatz duen. Beraz, lankidetza honen helburua Euskal Herriak aurrera begira dituen erronken aurrean herrigintzatik prospektiba egin eta hain zuzen ere lankidetza honetan sakontzea da helburu. Eta beraz, espero dugu honek fruituak ematea eta esan bezala oso pozik gaude.